Kaixo, Mikel! Kaixo, atxaldean. Zemuz! Ondo, mentxe. Jo, benetan, mila esker etortzeagatik lehenengo. Eskerrik asko zuri, deitza daitik. Mikel Perez, onenikoa. Hori da. Eurobian sartutako mutil bat zaiteu, Eurobi jokalaria zera noiz hasi zinen. Ez ondo batzen, baina gaztetan, oso gaztetan. 10-12 urterekin edo hasi nintzen Hernanin, nerean nahi hasi zan lehenago, eta, ni atzetik. Eta orduzkoztik hementxe gabiltza, rugbian bueltaka. Badago zerbait bultzatu zintuena Eurobia edo zergatik hasi zinen Eurobia. Lehenengo gauza anaia hasi zalako, eta, beha gustora zeunez nire atzetik. Eta gero esango nuke, futbolean nintzala oso abila, eta, hori, mundu guztian ez du futbolaria izan. Eta beste kirol batzuk probatu ditun, pelotan ere ibil nintzen, saskibaloian bai. Baina, rugbian hasi nintzanean, gustatu eta hortxe gatu nintzen. Kiroloiek alde batea utziaren ere bai, emango zizuten esperientzia bat edo Eurobilako oinarri moduko bat, Nik uste, beti izan naiz kirolzalea eta gaur egun ere rugbiak denbora asko kentzen dit, baina kirol gehiago ite ditut nire denbora librean. Baina horregon zian urte batzuk konpaginatzen ditula, pare bat kirol edo. Baina, azkenean rugbia ikusi nunean zala gustatzen ditzaitena, rugbia bakarrik. Zerbidak rugliak abian beste kirol batek ez duen. Ez dakit. Izan daiteke rugbi munduan sortzen da nahitasun hori, taldean sortzen dian dinamika horiek. Nik ez naiz beste kirol talde batzutan ibili, orduan, ere ez dut ezagutzen beste kiroletan, baina ikusten dela rugbian dagoen gertutasun hori taldekideen artean, nik uste horrek laguntzen dula, errexago egiten entrenamentuak eta hainbeste ordu pasatzen ditugu batea, bintzat lagun artean eta ambiente honean pasatzen ditugu, hobe. Hasieran, enaniko taldean hasi zinen, ogorez baino, zemuz talde horretan. Ni bain dela pare bat urtera arte Hernanin ibili naiz, eta oso gustora, azkenean nire kluba da, txikitatik talde hortan jolastu dut, kategoria gazteagoa ginenean, nire urteko generazioakin, urte asko jende berdinekin jolasten. Eta gero, lehenengo taldean ikusten zenitun jokalariak, ziala pixkat zure referente, behaiekin jokatzen bukatzea, polita ez, azkenean azpiko kategorietan zaudenean zure helburua da lehenengo taldera iristea eta lehenengo taldean jolastu izatea. Eta urte asko gero lehenengo taldean jolasten, urte zailak, klub txiki bat gina, lehenengo mailan ginanak eta sufritzea tokatu zaigu. Baina politak ere, azkenean hainbeste urtetan klasifikazioan beko aldean ibilita eta urte zailak eta sufritutakoak, baina ateatzea dituzu nenean polita ere, azkenean. Hori galdetu nenezuna bat, momentu txarrak, momentu latzak, une ilunak, egoria, ez? Toki guztietan bezala, baina nik uste gero atzera begira jarrita, momentu latzoiei buelta ematea lortzen da, ez? Taldean edo azkenan emaitzak pixka lagunduta edo ez, nik uste gero atzea begiratuta gauza honak gotzen diala gehiago momentu zaila baina. Zeukipe aida kontutan batez ere rugbia
jokatzeko garaian. Bueno, nik uste dut kanpotik ematen dula kirol pixkat komplikatua edo agresiboa edo, baino nik uste denentzako dagoela tokia eta gogoak baldin bauzkazu, ikusten da taldeetan, dago jende altua, jende bajua, pisutxua, argalagoa, korrika asko egiten dutena, gutxiago. Orduan nik uste zure kondizioa dana dalakoa izan da, gogoak dauzkazu bitartean rugbirako balio duzu. Ez dago kondizio zehatzik bete behar da. Rugbiak jokatzeko, Hoxe da. Baina, komentatu duzu etxeko taldean, enaniko taldean, iritsi zinetan lehenengo maila Bai, lehenengo mailarako txartela lortu zutenean ni oraindik suen 18 nintzen. Eta nire lehenengo urtea, nire debuta izan zen Hernanin lehenengo maila, baina Hernanin lehenengo urtean lehenengo maila jolastena izala. Orduan hor gero 8 urte zegoen gina lehenengo mailan, eta COVID-a baino urte bete, ez COVID-an urtean, 2020an, hor liga gelditu zen, martxoan, dena gelditu zen bezala. Eta, momentu hortan azkeneko postuan ginenez, bigarren mailara jaistea tokatu ditzaigun. Horren urtean repeska moduko bat jolastu genuen Lesabeies Valentziako taldean kontra, zona oker. Eta, galdun genuen orduan bigarren mailara jaitsi ginen. Eta, zortzi urte horiak ere sekulakoak izango zian zuentzatez. Bai, polita. Azkenean, herrian ere afizio bat sortu zen, jakinda herriko talde bat lehenengo mailan dagoela. Eta, nik uste hasieran igo ginala pixkat, ze pasatzen zen, urtebete goian egon, disfrutatu eta argi geneukan oso zaila izango zala mantentzea, azkenean ekipo profesionalak zeuden eta gu ekipo amateurra ginen. Baina, egia da bloke bastante indartsua igo ginala, urte asko jolasten zijoazten jokalariekin eta urte bat aguantatu genuen, urren urtean berriro ere, eta azkenean 8 urte zelortu genuen horregotea, nik uste bukaerarako pixka gehiago burrukatzen genula gelditze hori, gure objektiboa zen lehenengo mailan gelditzea. Eta, komplikatua izan zen arren, 8 urtetan lortu genuen. Entrenamenduak ere gogoak edo izango dira, ez? Bai, azkenean beste kiloletan bezala, ordu asko eta gaina gure kirolean kontaktu fisikoa dagonez, gero normalean astelenetan sorraldako mina, bizkarreko mina, eta berriro ere entrenatzera joan behar izatea, eta badauka bere sakrifizio puntu hori, baina azkenean gustora egiten duzun zerbait. Bidaiak ere egingo zenituzten txapelketak direla eta partidak direla eta ez. Bai, nik uste ibili gara toki guztitatik autobusakin. Azkenean Madrideko talde pare bat zeuden beti, Bartzelonara, Sevillara, ordu asko, azkenean bidaiatzea tokatzen da, baina ohitutzen zea, normalean larun bat goizean edo atera autobusean, iritsi, bertan lo egin eta gero igandean jolastu eta buelta. Eta batzutan pixka luzatzen zen buelta, aurrengo astelenean lanera juteko, igandean pixka berandu iriste ginen. Baina ohitutzen zea, da kirolan parte eta gustora. Bidaia horietan ere, partidua ez aparte, momentu politak egongo dira taldekideekin, igual pote bat edo hitz egiten. Bai, gero autobusean eta ordu asko eta tontakeriak, elkarrizketak edo zer gauza. Egia da gero iristen ganean tokira ez dugula denbora askorik eukitzen. Normalean izaten da iritsi, noizean behin igual entrenatu edo entrenamentu txiki bat egin kargaketak kentzeko, afaldu eta horrengo goizean gozaldu,
partidura joan eta buelta. Orduan ez daukagu ez da denbora askoa tokia bisitatzeko edo, baina aukera daukagunetan aprobetxatzen dugu pixka bisitatzeko edo. Europea kirol nahiko agresiboa dirudila esatu horregatik galdetu nahi dizut kanpotik nola agotu, nola ikusi behar da Europea. Bueno, nik uste kanpotik eta ezagutzen ez duen jendearentzako ematen duna baino agresiboagoa dela. Egia da kontaktua dagoen kirol bat dela, baina bueno, legea gaudela, kontaktua ahalik eta seguruena izateko, eta bai, osea, gero ezagutzen dezunean, ikusten duzu ez dela ematen duna bezain beste, baina egia da, hori, kontaktuko kirol bat dela. Orduan, ez dakit, nik boxeoa ikusten duten bezala eta kanpotik iruditzen zait, hori, dela oso impactantea edo agresiboa. Seguraski boxeoan ibiltzen da jendea, ulertzen dula, nola da zertazuan kirola eta ez aiola irudituko hainbeste, nik uste kasu honetan antzekoa da. Eta gero badaukazue plakajearen zatioi, eta lagun nuketakitazko eguraz, plakajera dago. Eta horrek kanpotik antzenako eta agresiboa izan daitekeela, baina zuek neurri asko dituzue, Bai, badaude neurriak, lepotik gora ezin da plakajerik egin, eta gero ohitutzen zea ere. Zuri plakatzen dizutean nola erori edo plakajea egiten duzunean ere nola plakatu. Azkenean, kirolean dabilen jendea, rugbian dabilen jendeak, ohituraz ikasten duzu pixkat. Erortzen, ikasten duzu plakatzen, eta hori, barrutik ez da kanpotik ematen duen zain beste nik uste. Zer egin dizu egunak? Lehenengo gauza lagunak, ia nahiak, pasatzen dugu familiakin baino denbora gehiago, taldekideekin. Eta ez bakarrik taldekideak, azkenean horiekin daukate relazio gertukoena, baina kontrarioak ere, selekzioan eta ezagututako jendea, orain edozein errugbi zelaitera joan, Euskal Herri mailan batez ere, eta beti ezagunen bat, beti historiaren bat kontatzeko, eta nik uste garrantzitsuena dela jendea, ezagututen jendea inbeste urtetan. Gero, kanpo ordiziaga salto egin zenuen, ez? Bai, orain dela oantxe bi temporada eta erdi edo, aukera suertatu zen, garaietan kaua beharekin zegoen jokalari baten heriotzan ondorioz, bere ordez joteko aukera suertatu zitzaiten, eta momentu hortan Hernanikin ez gina fase finalera pasa, bigarren mailan. Fase final hortan erabakitzen dela zein igoko dan, lehenengo mailara, orduan aukera gabe ginen, eta temporada bukaera ordizikin jolastea juteko aukera eman ziaten. Eta, temporada hortan ligako finala jolastea iritsi ginen, oso temporada berezia izan zen niretzat, inoiz ez nulako olako titulo baten gandik burrukatu Hernanirekin, situazioa desberdina zalako, eta oso gustora, egia zen. Eta noiz zunagian zure inguruko etxeko talde hori ustea edo gogoak zenitun pixka. Nik uste dela bitatik. Bitatik. Nik Hernaniko jokalariekin mantentzen jarraitzen dut harremana. Baina, kirolari bezala beti nahi duzu ere maila altuenean jokatu. Eta gogoan eukan nire burua probatzeko, nivel hortara edo olako talde batera aldintzan ondo egokitu. Eta, baina iritsi nintzen oso temporada hona iten aizian urte baten, ligako final bateraino iritsi ginala, eta aukera aukitzea talde hortan egotea eta hortaz disfrutatzea, polita izan zen, egia esan. Ono egokitu zinen taldera?
Bai, nik uste asko ezagutzen ditun, urte asko kontran jolastuta, eta selekzioan ere asko ezagutzen ditun, eta gero behaiek oso erresa jarri zidaten. Oso ondo hartu ninduten, eta nik uste azkar adaptatu nintzala. Azkenean gaina etxe ondoko talde bat da ere, talde gehiengoan euskalduna, orduan horrek ere nik uste laguntzen dula adaptazioan, eta egia esan oso azkar sentitu nintzen oso gustora. Ze suposatzen du European talde aldaketa batu, zergatik taldearen mekainika gehien antzekoa izango da, baina taldetik talderako aldaketa hori nabarituko du jokalariak ez. Bai, asko. Nik uste aldaketa handiena Ordizi eta Hernanin artean, lehenengo gauza izan zen struktura. Ordizi zeukan struktura talde profesional batetik gertuago zen zerbait izan, ze dauzka beti ditu jokalariak guztiz profesionalak. Orduan, bai nabaritzen da hortan diferentzia. Eta gero aldaketa handienak izaten dira jolasteko moduan. Azkenean, ze jolasteko modu daukazun zelaian. Baina alde hortatik ere nahiko erresa izan zen, ze azkenean hori daukazu jendea hortara bakarrik dedikatzen dela. Orduan behaiek oso ondo dakite ze egin behar duten. Orduan bakoitza berea argi daukanez, zuri lan bat ematen dizute eta pixkatzu elkarratu hartzea zureaz. Orduan, erresa izan zen, ze sartu nintzen talde baten urte asko zijoana batea jolasten eta dinamikak oso finkatuta zeuzkatenak, orduan adaptazioa oso erresa izan zen bai. Europi partida batean ez zuge ibilbide osoa, baizik eta Europi partida batean baldago momentu berezirik unkitzen zaituena edo. Partidan ezakit. Nahi bai gustatzen zaite partidura atera aurreko bilera. Azkenean, justo zelaira atera aurretik denak elkartzen geha, denak besarkatzen geha, eta normalean kapitainak hitz batzuk esateitu. Eta, momentu hori bai dela unkigarria. Eta zela leheneko gauza, zuk zelai batera ateratzen zean, zer egiten duzu leheneko gauza? Ez nuke jakingo esaten beti zerbait egiten detenik. Ez behina da, ez kasu bako. Nik uste nire inguruan momentu horretan dauden taldekidekin edo esarka bat eman, edo animoak eman, partida hasteko, baina ez daukat rutinarik partiduen horretik edo partidutan. Eta entrenamenduak? Ez da, esango nuke, ez normalean oain gimnasiora juten geha lehenago, gero bilera moduko bat iten dugu, zera iratera horretik, esplikatzen digute entrenamentua nola jongo dan eta igual gure asteburuko partiduko bideo batzuk ikuste ditugu, edo kontrarioan bideo batzuk, analizatzeko eta loko gauzak, eta gero zela atera. Egia esan, ez daukat inungo dinamikarik. Galdakaak egin nahi dezut, eta galdaka zabala da, baina itzukabe gelditzen bat zera lasai, baina komentatu dugu nola da hobia, nola jokatzea, ze sentitzea, baina nekatatu nahi dezut, zer ez da egin behar hobiko partida batean. Nik uste beste edozein kiroletan bezala ez, azkenean kirol bat da eta sor jokoan dago jendearen lesio grabeak eta egon daitezke eta rugbyan batez ere dago momentu bat melea da 8-8 kontra bultzatzen jartzeganean
mele hori lurrera erori ezkero edo zerbikaletako arazoak eta egon daitezke eta egon dira. Osea, pasa daiteken zerbait da. Orduan, nik uste kontrarioan fisikoa arriskuan jartzen den momentuan, hori dela marra bat ezin dana pasa, eta gero beste batzutan, lesioak eta gertatzen dira, ezinbesteko alako pasatzea. Baina, nik barrera hor jarriko nuke. Eukitu zu lesioik? Lesioak 1000. Baina, hola oso grabeak, esango nuke ez belaunak eta izaten diala hola lesio luzeenak eta oraingoz ez de suerte auki eta ez dute holako lesiorik auki. Baina txorkatiak asko, ukalondoa ere pare bat aldiz puskatu dut, behatzak puskatu ditut modu guztietara. Baina zortez ez dut eukiola hilabete askotako lesiorik edo lesio larririk. Egupiraz, aparte, guazen Mikel pixkan ezagutzera, zer ikasi zenuen, non itezula, zer iteu Mikelek. Nik goi mailako gradu bat inun, Tolosako eskolan, mantenimentuko gradu bat. Eta, hortik bukatuta gutxira, Irizarren hasi nintzen lanean. Autobusan parte elektrikoa montatzen ibili naiz 7 urtez, 7 urte. Eta, oain gauza pertsonalak diala eta, eszedentzi bat eskatuta nago, eta, aitak enpresa txiki bat zeukan aire girotuak eta ventilazioak eta montatzen ditugunak. Eta oain hor nabil esku bat botatzen, urte eta erdi edo gatzen dituzte eszedenzia. Eta, gero erabakiko eta Irizarra voltatu edo ez. Irizarren sekulako esperientzia baino haurien lan asko ez? Gero ordutegia nahiko gona zen, beti goizeko turnoa egiten lana. Txarrena goizian goiz esnatu beharra, oso goiz, 6etan han egoteko lanian. Baina ez bestela egia da kondizio nagozkan enpresa bat. Kotxeko gitza. Kondizio nagozkan enpresa bat dala eta egia esan gustora egon naiz urte horietan. Baina lana da, toki guztean bezala, hori goizian esnatu eta lanera joan barri izatea eta beste, Zer musika entzuten duzu? Denetarik esan nuke, gustatzen zait. Oain modan da musika komertziala ezik, ez zaitela gehiagi gustatzen. Denetatik eta, gero musika talde bat daukate bai. Astean behin edo saiatzen degula eta, rockeroagoa, metaleroagoa. Nola egiten dugu? Izena dugu de Mamones. De Mamones. D-T-H-E. Baina, haindik ez dugu, gabiltza gustatzen zaigulako ensaiatzen dugu eta, igual etorkizun motzera kontzerturen jotzen hasi edo, baina, haingoz ensaiatu eta musikaz disfrutatu. Hain bukatzen dugunean hemen bilera, denbora mate bai ensaiatzen joa. Ze ondo, azuken galdu gabe, zuen saiatzea juteko. Mundu nazi eta eder honetan zure kezkak izango dituzu, normala den bezala, zer kentzen dizu loa, Mikel. Oantxe bertan, ez nuke jakingo esaten, igande honetan jokatu dugu ligako azken partidua eta aukera geneuzkan, bigarren mailarako promozioan sartzeko eta azkeneko aste honetan pixkaldoa partiduak kendu ditu. Nervioak eta nabaritze zian, baina, atera genuen partidua, irabazi genuen, eta libratu gara promozioa jolastetik, orduan, azkeneko astean, buelta pare bat almohadakin eman dizkiot partidu hori. Agian partidu
garrantzitsuena eta hori pixkat egon ezina xautuko duzu ez. Bai, eta nerbioak eta, bueno, nik uste tona dala ere, azkenean nerbio horiek esan nahi dute gogoa daukazula jolasteko eta, baina, bueno, hobera juterakoan buelta batzuk, bai. Mila esker etortzea gati benetan. Zuri, gonbidatzagatik. Bilaleko diago agugar gure ikusleei. Noski. Agur! Agur!